Osasun iraultzailea FM-ren 17. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren helarazpena, arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Alex Arratezelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun iraultzailea FM-ren 17. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utxik egin gabe, beste gonbidatu berezi batekin gatoz, Jule Arkotxarekin hain zuzen ere. Jule, entrenatzaile pertsonala izateaz gain, Euskotren Ligan lehiatu duen eta lehiatuko duen arraunlari profesionala ere bada. Gaur egun, Lekeitioko Naiat zentroan dihardu, bertako bezeroen osasun egoera hobetzen eta hauei lesioen errekuperaketan laguntzen. Gainera, bezero hauei bizitzako gainontzeko alor guztietan ere beraien bertsiorik onena ematen bere aletxoa jartzen dabil. Sare sozialetan ere mugitzen da, ekintzailetza bultzatuz eta bere eguneroko bizitza hori era natural batean bestenganatuz. Hurrengo minutuetan, podcastean, presioaren kudeaketaren inguruan, kirol estereotipoi buruz, edota emakumea kirol munduan jasaten duen tratua bezalako gaiak landuko ditugu, besteak beste. Denborari galdu gabe, goazen elkarrizketarekin. Jule Arkotxa, ongi etorri podcastera, zer moduz gaude? Eskerrik asko, ondo, gogotsu. Elkarrizketari hasiera emateko ondorengo galdera honekin hasi nahiko nuke. Zein izan da Jule Arkotxaren azken urteetako ibilbidea, egun den arraunlari profesional eta entrenatzaile pertsonal izatera iristeko? Bale, azteko entrenatzaile modura polideportiboan hasi nintzen 15 urte hasi zen nire lehenengo klasia, eta apurtxu bat hor munduan sartu nintzen hortxe polideportiboan, bai, ze hor momentuan ikasten eguan, eta gitxinak klase gehiago moten du nintzen, eta bueno, hori izan zen nire primer kontaktu esango, bai. Eta hortik aurrera gero Donostira zu nintzen lanian, ze, bueno, oferta txiki bat eukin eban bertara zu nintzen bizitzen, eta horregiz esan asko ikasi neban, urtetxu bete honintzen gitxi gora bera, eta bueno, apurtxo bat munduan gehiago sartu nintzen, gezen bat lesinien kontura, berralgitasiniak, bebai kirol rendimenduan apur bat gehiago bai ikusi neban, eta bueno, gehizen bat neu dedikaten azena osasuna dela. Azken bi urteotan, gaizki espanabil, Euskotren Ligan aritu zara, emakumezkoen arraun liga profesionalean. Iaz, Ondarri Bitarrekin eta urten, Iazko txapeldunekin, arraun lagunakekin arituko zara. Nola daramaz urte gorago egote horrek gutxi asko denei sortzen dien presio gainjarri hori, nola kudeatzen duzu berau? Bueno, lehenengo galderari erantzuna emon dabe bai, 12 urteaz hasi nintzen arraunean, oso gazte hasi nintzen, egiz esan, eta horrepo bai emon hau apur bat helduna zen lekura heldu isanak. Eta, bueno, atzanean gogoa baukazu eta ilusio hori baukazu, pausoka naizun lekura heltze zara, beti. Eta, bueno, egiz da hasieran izuntzen hasi nintzela, trainerua atara genuen bai, bateletan eta traineriketan be gauza asko irabazi genuen. Eta bueno, hortik gero ja Ondarribira juteko aukeria emone ustien, eta bueno, nire ametza hor goizan egotia esan, hasi que aukeria bai estatu neban. Eta bueno, hortik gero ja pasan urtean ingenuan denboraldizara gero, aukeria ikusteroan neure burua gora egotiak, eta arraun lagunak era jutia pentzan eban, bai? Eta bueno, atzanean olako ekipo baten egon da dana irabazi da bena, kriston maila emoten da ona, ba, hombre, presinio handiza da, bai, eta atzanean gezen bat, barri bat, neure kasua, taldian sartzea, ba, presinio handiza emototzo norberen buruari. Baina, bueno, atzanean ez hautena, bakoitzak argi bauko nahi da bena, eta lanagaz, nahi zulekoa neotia lortu da. Sare sozialak, zure Instagrameko kontuak saltxeatzen aritu naiz, eta ekin deituriko batekin egin dut topo. Azaldu iguzu batek zer aurkitu dezaken bertan, eta zergaiti datorren kirol estereotipoak apurtuz lemapean. Bai, bueno, ongo urtean dezidun eban neure arropa markia ataratia, ilusinia handiza etxe guztan egiza esan, ze atzanin klientela nahiko haukat, orduan ilusinia etxen aben jendeak nire arropia erutia. Eta, bueno, atzanean erropa horreaz nahi isaupe bai, apur bat erakutzi, ba, kirol munduan adibidez neskak dauken estereotipoak, ba, ez daukela zetan holan izan behar.
Bai, adibidez, top bat edozein neskak erabiltzia egokizena dela, eta bueno, apurka horrek estereotipoak apurtzen jutia da helburua. Emakumeen gai hori atera duzula, duela urte batzuk elkarrizketa moduko bat egin zizuten, Lekeitioko izuntza arraun elkartean zenbiltzala, eta galderetako batetan galdetu zizuten ea nola ikusten zenuen emakumearen papela kirol munduan. Zure erantzuna ondorengoa izan zen. Emakumeoi oraindik ere sentsibilitate handiagoz tratatzen jarraitzen gaituzte. Berdina pentsatzen jarraitzen duzu edo ikusi duzu aldaketaren bat azken urteotan? Egiza da urtero gauzako betzen duizela zintu horretan. Bai, ondinoko emakumeok pauso handiz daukagu emoteko, baina egiza da, adibidez arraunean bebai ondizela pauso asko, ongo urtiotan, bat izan da euskotun adibidez 8 talde gotia, eta gitxinaka nik uste dut erakusten gauzela, ez garila mutia baina asko ez gitxi hau, sino que indar gitxio bai okiko beti, baina ez garila eura baina asko ez txikiz hau, ez ebez. Eta hori esaldiz esan eman, atzanean batzutan, arraunean edo beste kirolen bat itxen dugula holan esango maskulinua dela, eurak izaten da demoan edo jende asko pentsaten da demoan, atzanin bai ikusten gaitxue, ostra, arrauna itxosu edo, ostra, zemat ordu entrenate osuz. Bai ikustotzea apur bat, ostra, baina igual ez zarila gai moan, bai? Baina, gero atzanin horixe, zeuk erakustia da gai garila, guk adibidez mutien moan entraten dugu, eta atzanean erakustia da munduari bai garila gai horretanak eitzeko. Eta talde gisa, nola kudeatzen duzue presio gainjarri hori? Atzanean egiza da taldeko kirolak horretan laguntzen da bela. Atzanean bat txarto bada danak apoiaten da hori pertsonia, eta suerte handiz daukagu gure ekipoan batasun handiz dagoela, bai, gure artean asko laguntzen gara, eta entrenatzaileak bai medikua prestatzailea be oso gainean egoten dira. Orduan edo zer gauza, atzanean neskok ondik ez gara bizi arraunetaz, zoritzarrez, eta atzanin lana entrenamentua ordu asko dira, lekua topa entrenamentua sartzeko eta entrenamentu gogorra bada ondik presio gehiago. Orduan apur bat hori dana erutia ez da horreza, baina taldiak asko erresten dago. Bai gezen bat, horixe, gero danon artean txarlaren bat itxon badu, benga ekipo momentu eskasian gaoz, baina aurrera enbir dugu, ontzean momentua, danon batera enbir dugu, eta horretan eskerrak emateko ekipoa da. Elikadura edo nutrizio mundura egingo dugu salto jarraian. Eliteko kirolarietan badaude elikadura munduko hainbat mito, sarri maiz errepikatzen direnak. Ez dakit zure kasuan hauetakoren batek kalterik suposatu dizun edo hauetakoren batean erori zaren edo ez? Gai honek apuratu kitutzen hau, ze onarte bai eukirixaut arazua jatekoaz. Eta atzanean horrepe bai hauko zer ikusi apur bat nesken estereotipoari buruz. Ze atzanean bai eukitzen dabe beti hori buruan neska bat adibidez arraulariza finak egon mirbarila, argalak, ez oso muskulata, eta atzanin horrek lortzeko sartzeak usen gauza batzu buruan adibidez hidratua edo itxutzen dabela, karo, entreke zure buruan hori arazua dago eta hori heltzen jatzu, hori barneratze oso, atzanean bai pentsatu ostra, hidratuak lo itxutzen dabe, ez dut ego. Karo, sartzen zara hor bukle baten atzanean ez dozu jaten, ez dago azu energirik, entrante osoiaz kantzat, asoiaz, eta hori bai eukin eban, eban jaten hidratorik, igual kompetidu baino egun bat harin hau, arrozat. Eta ia esan, horixe, biharri izan amuan, ze bizar kompetidun biot eta arroza esan biot. Baina, hastian ziar, ez neban jaten hidratorik, horixe, buruan eukalako, lo ditxungo nau, horrek mito danak. Eta atzanin konstiente zara, benetan ez birrein dozula, gorputzak birrein dau, eta gehizen bat olako rendimenduan zabixenian. Bebai loitxerak orduan, horixe, loitxeak kosta kantzata zaoz, baina gorputzak ez dutzu izten loitzen, ez duzu deskantzaten, eta sartzen zara horixe, buklia da altza kantzat altza, barrio entrena,
kantzata. Gainera, gero entra da, gero, bueno, aktiba nago. Baina dutxera hori xantzia ez dut janen bio, baina karo, buruk esatutu ez jan, hau ez oso jan, jatezu barrio karboiatu barik, lotara soiaz, ez duzu itzen lorik, pentsatazu ganera, ostia, gizu argaldu biot, porque ja esara ikusten bez, esatuzu, eske ez nao lo suficiente argal. Da jentek esatu, ostra, Jule, baina bajatu zu, ez da izan, super finza, baina karo, zu ja hain sartu zara horixe buklia, ja, eske zeu bezara ikusten argal. Zer ikusten zara, beti alduzula pizka gehiago, eta ezautena, atzanean bidean disfrutari dela. Behar baino askoz karbohidrato gutxiago jate horrek, ze ondorio utzi zizkizun? Arazo horren barruan zauzela egiza dezaila konstiente horri zentzasunia horra itxik aldala izan, zezutzako zure burua ondo dago itzen. Atzanean, arazo horren barruan mituak sinistia errezao da. Ze atzanean daukazu helburu klabe bat daukazu, dala argaltzia edo hola neotia, orduan zure burura heltzen informazio dana, sinistu, da hori lantzita, eta ez tozu behiratzen benetan zure osasunan kontra etzen zauzela. Orduan, hor momentuan neukan zentzasunia zan, gorputza utzik. Igual baukasun egun honak, gaur ez naukan kantzata, egunak atzuten zan, bai. Egun batzuk eukitzen zan onak, normal, nitzako normala zirin. Egiza da, hori egun ona, ez dala oso ona, egun onak asko oso ona batira, baina horrek egun ona zirin, apur bat indar gehiago aukat, eta zegoazan egunak, altza, eta kantzata, ez, urrengua. Kantzata, altza, gogo barik, energi barik, entrenamentua hasi berotzen da indar barik, utzik, muskulu utzik. Beste zentzazio bat zan, egunian ziar ansiade puntu hori ukitxia jatekuena, igual urte launakin da, izango nire baina, karo, ja buruk esatutzu etxan. Ze horrek hori hauko, horrek azukri hauko, horrek karbeatu hauko, orduan hori ez zuzutxan. Da, karo, ez zuzutxan, de igual giz magani etxezenun jentien aurrian ez zuzutxan, baina etxeratzen ziginean, igual alde bazan txan pulmoneran dagoazen gauza danak. Bardin zan zer, baina esan hori xaziadiak entzia. Zure sarrerako aurkezpenean aipatu dut, Lekeitioko Nahiat zentroan ezabiltzala, entrenatzaile gisa, entrenatzaile klase presentzialak ematen, baina horrez gain badaukazu online bidezko zerbitzua ere. Zein esango zenuke edo zer esango zenuke dela zure ofiziotik, eguneroko lan horretatik, gehien gustatzen zaizuna edo zer betetzen du gehien Jule, egunerokotasunan egiten duen horretatik? Bale, atzanean nire klienteetan atakizu bai nire bizi erdi dizela. Atzanean eurakin nago egunero, eura baino ez ikustotez. Eta atzanean da nitzako famili bat, lortu hot jentian niaz gustora dotia, ni eurakin, eta eurakin batera euren helburu txikizak beteten dutia, gitxinaka, eta nire atzanean euren helburuak betetia, atzanean neuriak bihurtzen dira. Eta, gehizen bat, bai asko gustatzen zat, jendia minak indatorrela edo lesiniak edo Jule eukiot kasu bat adidez lagurte sorbaldia infiltraziniak eta biliketan lortu dugu sorbaldak min barik edotia. Orduan, horrek beteten hau zehatzanean da pertsona bateri bizitza aldatzia eta gehizen bat mentalidadia aldatzia esatia, ostra, min daukazu, ingo guzo zer, beti dago soluzinia eta hori seguruan sartzia. Horrela jarraitu ba. Bukatzen joate aldera, gure entzulek zure kirolaren gogortasuna ikuste aldera edo. Esaiguzu, denboraldi altuan, bataz beste, Jule Arkotxak zenbat kirol ordu sartzen dituen astean? Momentuan ez dakitzelan exactamente, ez dakit, zuztut, preparatzea bakarrik dakizela. Egiza da, ordu asko sartzen duguzela. Urtean gehizen bat igarri hori aldaketia volumen asko, baina, ekipo dana dakiu ez lokai, nahi duguna lortzeko entrenain bidugula. Eta, esango neuke, 3 ordu egunean, bai. Gitxi gora bera, batzutan igual usatzen bada gehitxua da izan, baina bai, pesa asko, ergometro asko, korrika, de todo. Aburritzeko, imposible. Eta
gero hori asteburutan uretara, de todo un poco. Baina hori astean behin descanso, hori izaten da normania masaje, spa, relax, eta bestean nahi dira kaini. Dozena terdi orduan ordu, asteko, gutxi gora bera. Bukatzeko, azken galdera, zer esango zenioke 16 urteko Jule Arkotxari? Bueno, urte asko ez dira pasabez, zogeta bat batez, baina bai esango nintzen gau bidea disfrutateko bai. Atzanean lehen bain neukan hori mentalidadia, beti egunero sufridu biot gauza lortzeko, neure burua gehiago matxakaten eban. Bai, eta ikasio bai kurs batea esan nintzen bai, ondala gitxi, eta bai ikasiot atzanean disfrutan bidala bizizaz, ezin azlea nire eguneko gauza baten zentrata, neure burua matxakaten, egunero ez dule gehiago, atzanean ez dezara momentu batera, burua eske esplota itxotzu, orduan ez izara egunero zeure burua matxakaten, eta hori, bidea disfrutateko. Mila esker Jule gurean izatearren, eta hurrengo arte, ondo segi. Zeuri, mila esker. Eta hau esan da bukatutzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 17. atala. Mila esker entzuteagatik eta mesede bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet, emandako informazio guztia erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotify ebaluazio bat utziko bazenigukete asko eskertuko genuke. Hurrengo atalean izango dugu elkarren berri, bitartean ondo segi.